Gure filosofiako irakasleak klaserako lan bat egitea eskatu digu. Guk bi pertsona hauek aukeratu ditugu lan egiteko. Zer da filosofia? Filosofia jakintza metodikoa eta sistematikoa da, hipotesisetan basatuta dagoena. Bi mota daude, teorikoa, klasean ikasten duguna, eta praktikoa erabiltzen duguna. Filosofia logikoa, pentsamenduak egitera laguntzen gaitu, eta filosofia eguneroko gauz guztietan zati bat dago, historian, zientzian, eta haien batura da. Zer da filosofia? Filosofia, oinarrizko eta eguneroko arazoetako ikasketa. Adibidez, ezagutza, egia, morala, edertasuna, existentzia eta horretako gauzak. Uste dut horietan zentzuzko argumentuak erabili behar dira eta bakoitzak ikuspuntu desberdin bat daukala. Ikusi duzuenez, filosofia zer den galdeitzean beraien erantzunak ez dira berdinak izan. Kontzeptu antzekoak izan dituzte, baina ez dira definizio konkretu batera heldu. Guk hilabete bat bakarrik daramagu filosofia ikasten. Nola jakingo dugu zer den filosofia ez badaukagu definizio konkretu bat eta bakoitzak azaltzeko pentsatzen duena esaten badu. Guretzat filosofia ikasturte honetan gaindituko ez dugun ikasgaia da.